Ongi etorri Nortasuna Sarean 2024 jardunaldira. Jardunaldi hau Tapuntu kooperatibatik antolatzen dugu urtero, aurten 9. aldiz, eta jendartari modu irekian, doan eta euskaraz zerbait eskaintzeko ideia horretatik jaio zen, eta hemen jarraitzen dugu lehenengo eguneko gogo eta ilusio berberarekin. Eskerrak eman. Eta lehenengo eguneko aurkezle berdinarekin. Agian aldatzeko garaia iritsi zaigu, Mikel, eta zure azken Nortasuna Sarean izan daiteke aurkezle gisa. Lasai, beti dago aukera parte hartzeko, aulkiak jasotzen, karpetak banatzen. Ura jartzea ez da beharrezkoa izango, kar. Zer da, gure baimenik gabe hemen aurkezten sartzea, baina zertan zabiltzazu. Barkatu, ez dut nire burua aurkeztu. Ni nor naiz. Nor? NO2.txorekin erre. Eta banaiz nor. Zuen lana egin dezaket. NO2.txorekin erre, benetan. Baina, zer da, gure lana zuk ordezkatu dezakezula. Nik ere badakit gidoiak irakurtzen. Aurkeztu ditzaket gonbidatuak. Eta gainera, esateko duten guztiaren laburpena egin dezaket. Ondorio nagusiak, titularretan jarri, grafikoetan adierazi, zuzenean, errusierara itzulpena egin. Zuek eskatu nori bestela? Kar. Bueno, Nor, ez nazazu hain aparte utzi, eta ondo iruditze bat zaizu elkarlanean egingo dugu gaurkoa, edo, guri gustatzen zaigun bezala modu kooperatiboan, bai? Lasai, Mikel, zure azken urtea izango denez, pixka bat hitz egiten utziko dizut. Emaiok. Eskerrak eman beharko izkiot, azkenean. Eskerrak ematen hasita, hortik jarraituko dugu, elkarlana dugu oinarri, jardunaldi hau antolatzeko, eta hau ez litzateke posible izango gure bidelagunen eskuzabaltasunik gabe, beraz, eskerrik asko Santelmo Museari, Berria Egunkariari, Antza Komunikazio Grafikoari, Bira Produkzioaki, .eus Fundazioari, eta urtengoan baita ere AEK eta Korrikoari, eurekin izango da posible aurtengo jardunaldia. Aipatu baita ere Goreti, eta puntutarra bere sormen lanetan arituko dela jardunaldian zehar, eta gero bukaeran ikusiko dugu zertan aritu dan. Gaurko saioa streaming bidez ere emitituko da, Santelmo Museari esker, eta zuei gonbidapena luzatu nahi dizuet, Nortasuna Sarean traola erabiliz, sare sozialeak ere astintzeko, eta eskaerekin bukatzeko eskertuko genizueke gaur hemendik atera aurretik karpetetan daukazuen inkesta betetzea, hurrengo urtetako antolaketa hobetze aldera. Jakin zuen posta elektronikoa bertan idazten badezu, gaurko aurkezpen guztiak ere jasoko dituzuela, eta ez dezuela zertan hor apunteak ero moduan hartzen ibili behar, bai? Eta sarrerako azalpen hauek emanda, murgildu gaitezen adimen artifizialaren itsaso honetan, programan ikusiko zenuten, 2 zati nagusi dituela gaurkoak. Hasteko, 2 hizlari ditugu, Unai Elordi Hidalgo eta Maitane Urrutikoetxea Apraiz. Bakoitzak 21 minutuko hitzaldia eskainiko digu eta ondoren 3 pertsonez osatutako mahai ingurua izango dugu. Beraietako bakoitzarekin elkarrizketa txiki bat izango dut, beraien esperientzietatik eta egunerokotasunean lantzen ari diren proiektu horietatik ikasteko. Bigarren zati honetan, gurekin izango dira Edurne Atutxa Ortega, Endika, Barrenetxea Urreta Bizkaia, eta Goiatz Oiartzabal Lakarra. Eta beraz, gehiago luzatu gabe, has gaitezen lehenengo hitzaldiarekin, horretarako gurekin daukagu Unai, adimen artifizialean doktorea eta ikertzailea da bera. Ezagutu dezagun gehiago. Adimen artifizialean doktorea eta ikertzailea da Unai Elordi Hidalgo. Tolosarra da eta 38 urte ditu. Ingenieritza informatikoan lizentziatu zen Mondragon Unibertsitatean, eta ondoren Kiza Konputazio Ingeniaritza eta Sistema Adimentsuak Unibertsitate Masterra egin zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Googleeko Android garatzaile titulu ofiziala dauka, eta 2009 geroztik Bicomtech ikerkuntza zentroan dabil ikertzaile moduan lanean.
Horrez gain, adimen artifiziala eta teknologia divulgazioa maite du, eta kolaborazioak egiten ditu naiz irratian eta EITB taldean. 2018 eta 2023 artean adimen artifizialaren optimizazioari buruzko doktoretza egin du EHUn. Aurrera, Unai. Zute zait, bai, ez da? Galdera bat ingo izuet nahi. Adimen artifiziala burutzen zuten dezuenen, benetan iten dezue norbaitek esan dizuelako, edo badakizuelako zergatik dela, ez? Askotan, ez dakit, nik imaginatzen dut, zen nik nire buruari iten diot. Askotan, gertatzen dena da, olatua bezala ikusten dela adimen artifiziala, ez da? Eta ikusten dezu hemen irudi hontan, adimen artifizialarekin generatu dudan, jende asko, ez? Olatu horren ertzean, ez begiratzen, olatua nolakoa den, eta ez dakit inorek surf egin duen bere bizitzan, baina askotan olatua gertu ikusten dugunean, beldur puntu bat ematen digu, ez? Eta kontua da azkenean, olatu horri buruz informazio gehiago balima daukagu, seguruago sentitu gaitezke. Eta hori da azkenean, hitzaldi honen helburuetako bat. Hau da, nik olatu honen ezaugarriak esplikatu ezkero era esanguratsu edo errez batean, agian, olatu hori surfeatzeko gaitasun gehiago izango dugu, ezta? Poliki-poliki jungo naiz presentazio honetan esplikatzen zeintzu diran ezaugarri horiek, gero maitanek, ohola emateko zuei eta olatu hau behar den bezala surfeatu ahal izateko, edo ez baduzuen nahi, behintzat konklusio horrekin geratzeko. Beraz, adimen artifizialak berez giza arrazonamendua emulatu egiten du, bai? Ez du gure berdina egiten. Azkenen softwarea da, bai? Eta konparazio bat egitearren, hori da neurona normal bat, ez? Guk dauzkegun asko horietakoa, ez dakit nola funtzionatzen duen, baina badakit, neuronak aktibatu eta desaktibatu egiten dirala. Eta horren arabera, ematen duenez gure buruk funtzionatu egiten du, bai? Eta beste alde batetik, esango nuke, 80. hamarkadan edo, neurona artifiziala sortu zela eta egiten ditu batuketak eta kenketak. Eta gero egiten ditu funtzio ez linealak, baina ez da oso konplexua, neurona bat. Kontua da, milioika edo trioika neurona jarri ezkero, funtzio oso konplexuak egiteko gaitasuna daukagula. Orduan, erantzunak era koherentean egiten dira, bai? Eta koherentean askotan pentsatzen dugu gure giza arrazonamenduaren zerbait dela, baina koherentziare estadistika izan daiteke. Hau da, gauza konplexuak beraien artean erlazionatzen bali ditugu, koherentzia hori lortu dezakegu, bai? Eta azkenik, eta nik uste dut azkeneko arrazoia hau izan dela garrantzitsuena, dela era naturalean komunikatu gaitezke, ez dugu jakin behar programatzen. Igual lana galduko nik. Beraz, gustatuko litzaieke orain, zuen buruan, irudikatzea txakur bat hondartzen. Bai? Dena daukezue? Hau da adimen artifizialak eman dian erantzuna. Ikusi dezue koherentzia, ez? Hau koherentea, txakur bat hondartzen dago. Eta gauza asko ez dizkiot esan. Ez diot esan adibidez, ez? Baloi bat eukitzeko hauan, edo jolasten ari dela, edo beti itxasertzean dagoela, ez? Eta hasierako momentuan badago magia sensazio hori, ezta? Eta ikusten dugu, detai txiki batzuk ikusten diala, adibidez igual, pelota hori oso handia da, zakur horren dago antzako, ezta? Horrelako detaietan fijatu ezkero konturatzen gara, agian adimen artifizialarekin sortuta dagoela, bai? Orduan, nik nire buruan imaginatzen dudan gauza bada, da nik zuei esan dizuet, irudikatu txakur bat hondartzen, bai? Eta hori ditzen zaio prompta, bai? Nik zuei informazio bat bidali dizuet, eta gero zuek nolabait kodifikatu duzu informazioa, azkenean ez, impulso elektrikoekin hemen dauzkezue, eta pentsatzen dut gehienak irudikatu duzuela, ez, txakurro izuen burua, bai? Beraz, informazioa kodifikatu eta dekodifikatu egin dugu. Hori da, adimen artifizialak egiten duena, bai? Dauka, kodetzaile bat, dekodetzaile bat, espazio latente bat, hau ez dizuet esplikatuko, bai? Pentsatu hor nebulosa batean barruan dagoen zerbaitan, ze oso zaila da orain esplikatzeko eta ordu bete beharko nun ondo eta zuzen esplikatzeko daudena, bai? Baina, geratu honekin, bai? Prompta, bai? Esan dizuetena, azkenean nik jasotzen duen informazio audiotik nolabait konprimitu egin behar da. Ezin dugu beste variable batera eduki, beraz, konprimitu ondoren deskonprimitu egiten da, eta irudiba lortzeko gaitasuna izan dezakegu edo testu bat edo dalakoa. Da azkenean, dauzkagu leheno esplikatu izkizueten neurona horiek, ez da? Dauzkagu trioika neurona, eta neurona horiek daude beraien artean konektatuta.
Zergatik? Zena aktibatu eta desaktibatu egingo direlako, eta horrela funtzio konplexuak egingo ditugu. Orduan, zein da klabea? Unai, zuk esatia dauzkazu ezakitzen neurona, bai? Daude konektatuta, aktibatuta, desaktibatu egiten dira. Horren ze egiten nahi gara benetan, ez? Kontua egiten nahi gara dela, koherentzia hori entrenatzen dugu, neuronen pisuak ajustatuta, bai? Pisu horiek superatzen ditu momentuan, neurona hori ingo da aktibatu, bai? Oso era sinplean esplikatzen nahi naiz, bai? Eta azkenik, gertatzen da jakinduria kontzeptua, ez? Hau da, nola da posible nik neurona sistema horrekin eta aktibatuta eta desaktibatuta horren erantzun garrantzitsuak izatea, ez? Hor ikusten da jakinduria hori nondik etortzen den, bai? Interneten gauza asko daude etiketatuta. Etiketatuta esan nahi du, zuia esaten ari zarela sistemari erlazio bakoitza. Hau da, interneten ziur asko zuek ikusiko zenuten, beti dagoela horrelako deskribapen bat, ez? Irudiarena, bai? Eta orduan, zu sistemari nolabait dena esaten ari zara. Esaten ari zara irudi horretan zer dagoen, eta irudia bera daukazu, ez? Beraz, koherentzia hori entrenatzen ari zara. Eta, bueno, detaile bezala, nola egiten da, internetik hartzen diran datuak, erabiltzen da teknika batekin, izan da web scraping edo crawling, ziur asko ni baino hobeto dakizu honek nola funtzionatzen du, baina, bueno, programazio teknika desberdinak dira, informazio hori lortu ahal izateko internetik. Eta esan dudan bezala, azkenean, hau da, multimodala. Multimodala esan nahi du, nik sartu diezaioketela irudi bat, edo tekstu bat, edo ahots bat, eta hor ikusten dituzuen 3 gauza horiek ateratzea, ez? Irudia, testua eta ahotsa. Azkenean zenbakia dira, sartzen dira zenbakiak, eta ateratzen dira zenbakiak. Audioa zenbakiak dira, dena kuantifikatu daiteke. Horregatik, ikusten dugu igual guretzako horren ponposoa dan zerbait, azkenan zenbakiak sartu eta zenbakiak ateratzen dira, bai? Oain, nahi detena da, irudiatzea txakur bat Donostiako Hondartzan, bai? Bai, ez da? Batzuk ikusi ditut horbegik izten oso ondo, asko gustatzen zait. Eta oain, esateu, wow, ostras, Urguleko fuerteak gaztelu bat ematen du, ez? Eta, hor dago sartuta hauen pastor, baina ez dakit, arraro dago, ez da? Baina, eta hor ikusten dezuen gaztelua ja, ez dakit, Disneyko gaztelu bat ematen du, ez? Baina, bai dauka, ez? Erlazio bat edo, ez kontxako paseo hori eta, ez? Hor ikusten dira, arkupeak oso karakteristikoak izaten dira, ez da? Bai, ematen du, ez da? Bueno, bagoazen horrengo pausoa. Irudikatu txakur bat, Zurriolako Hondartzan. Eta hoain, gertatzea desastre bat, bai? Ze, agian koherentzia hori ez da inondo entrenatu, agian ez dauke nahikoa jakintza ez, eta funtzio matematiko estadistiko hori ejekutatzerako garaian, prezisio falta bat daukagu, beraz, nahastu egiten da. Nik esango nuke hori dela, Zarautzeko kanpina. Eta surfeatzen nahi dan tipoa, nik ez da izan bada, nik ez diot esan surfeatzeko, nik esan diot, txakur bat, Hondartzan, baina, bueno, gauza gehiago sartu ditu, ez? Eta hor eman diolako kutsu artistiko bat, gero hor iruditzen zait hor aiako harriak, ez, sartu ditula, gero, ezagit, getariako arratoia egiten saiatuan, baina garbi dago Zurriolan surf egiten dela, hori garbi dago, ezta? Eta azkeneko hau, eta honea iritsi nahi duen pixkat, txakurra dago, Hondarretan, super ondo enkajatuta, baina, hor fisika kontzeptua ez da existitzen, beti pixelak izango dira, bai? Beraz, hain dator klabe guztia, bai? Adimen artifiziala daukan gaitasunik handiena da espezializatu egin daitekeela. Hau da, lehen erakutsi zuten arkitektura general hori erabilita, eta datu espezializatuak sartuta, eukiko dugu, deitzen den birrentrenaketa bat, edo fine tuning esaten dana adimen artifizialan, tuneatu, bai? Adimen artifiziala tuneatuko ditugu, eta neuronaien pisuak retokatzen jungo gara, azken lortzeko, nahi dona. Beraz, datuak aldatuta bakarrik, arkitektura neuronal bat entrenatu dezakeu, eta gure gustora jarri, bai? Pixkat jakin behar da oraingoz, baina poliki-poliki jendeak gaitasun hori egiteko aukera izango da. Beraz, adibide bezala, ez? Modelo handiak daude, bai? ChatGPT, ikusi dituzuen bezala, Stability AI, edo metako modelo asko existitzen direnak, beraz, nik psikologiako testuak sartzen baldin badizkiot existitzen da modelo bati, ziur asko hobeto hitz egingo du psikologiari buruz, modelo generalak baino. Eta aldi berean,
datuen kasuan, ez, edo marketingaren kasuan, ez bakarrik datuekin, baizik eta marketingeko testuak eta ajustatzeko garaian, neurona hauek ikutuz gero, baina ajuste txikiak egin da, ezin dezu pasatu dezta, azkenean jasoko dituzun erantzunak behintzat askoz akotatugoak izango dira eta sistema hori espertugoa izangoa. Ez dakit inork erabili duen inoiz GPT bat edo chat GPT lau, da posibilitatea espezializatuta dauden GPT guzti horiek erabiltzeko bai. Eta orduan azkena hau izango zen, datu desberdinak erabilita, arkitektura berdina erabilita, aplikazio berriak atera ditezke. Eta horregatik daude 4.500 edo 8.000 edo 10.000 aplikazio. Emateula, ateratzen aplikazio bakoitza, ez dakitze sortu dula edo jende askoz inteligente badala, baina ez, klabea da, datuak dauzkate eta datuak badauzkazu, azkenean aplikazio berriak sortu ditezkezu. Eta hain sartzen geha, polemiko ona izaten dan zatira, ez? Adimen artifizialaren arriskuak eta mugak, ez? Lehen esan deten bezala, ez? Datuak dituenak boterea izango du, baino, datuetara gaude mugatuta, beti. Bai, horrek esan nahi duena da, daukala dependentzia bat oso handia. Eta bide batez, esan nahiko nuke, eta hau gutxi gotatzen da, adimen artifiziala ez da bat ere optimoa. Dauke energia konsumo bat oso handia, eta ez dakit badakizuen, baina Madrien adibidez, datu zentruak sartzen dituzte, eta ur pila konsumitzen dute, eta energia pila bat, beraz, igual kontuan izan beharko genuke, ez dut esaten ez erabiltzeko, ez da hori nire helburua. Baina jakin dezazuen, diseinatu direla erabatea efektiboak izateko eta ez efizienteak. Kontua da, denborarekin oso posible dela efizienteagoak izatea, edo konputazio kuantiko etortze bali bada, efizienteagoak izango dira, baina uste pixka bat etxein ninberko dula. Eta gero, hemen ikusten da, Donostia ez du oso ondo ulertu, baina txakurra ondartzan bai, ez? Azkenean jakintza hori, bir entrenatzen jun barko zan, eta azkenean, nolabait, eta nik usteet gero mai inguruko jendeak hobeto esplikatuko dula, irizitzea puntu batea, daula super guai, baina gero hortik aurrea egitea, zailagoa da, korrika jute gehan emezela. Beraz, honekin esan egitena, adimen artifizialak gezurrak esaten ditu? Bai, gauzak imitatzen ditu? Bai, ez? Hemen ikusten dizuek gezur bat, kriston gezurra eta koherentzia falta bat, ez? Hor fisika arazoa dago. Kontua da, lehen esan dudan bezala, ez? Estatistikak egiten dula koherentzia hori. Eta erlazio horiek ez baldin badu nahikoa ondo ajustatuta erantzuna ez da horren ona. Beraz, zati batzuetan inventatu egingo du. Baina zer gertatzen da? Bagian guk pertsonalki hartzen dugula, edo ez dakigula horren atzean zein egon daiteken, bot bat da azkenean, ez? Softwarea da, ez? Baina nahi gabe gauzak sentitu ditzazkegu, ezta? Eta, esango nuke, irratian ateratzen naizen bakoitzean, izerdiak ateratzen zaizkitela, adimen artifizialaren inguruan entzuten diren arriskuengatik, ez? Ze beti konfunditzen dira teknologia bera, ez? Aplikable izan daitekela. Ez dakit inoiz entzun dezuen notizi bat, ez? Esaten, adimen artifiziala lortu du kantzerra 5 urte lehenago ateratzea. Eta denak dira, eta aurrea, eta denak superpozik, bai? Arkitektura berdina erabilita, saltzen bali maigue, ez dakit, notizi baten lanpostu guztiak handuko direla, bai, ez eguen beste gustatzen, ez, tegire ez, Orduan, beraz, azkenean, ez da teknologia bakarri baizik, eta horri egiten zaion erabilpena. Beraz, mina egin nahi baduzu, egingo duzu, ez? Laban bali maukezu, eta norbait akatu nahi bali baduzu, akatuko zu, ez? Baina, badakigu gaizki dagoela, ez? Eta penatuta dagoela, ez? Esango nuke, hau azkenean laban bezala dela, ez? Erabilera onerako erabili nahi dugu, baina badago jendea, agian identitate suplantazio bat egin nahi duena interneten, ez? Bankuak interneten daude, eta zure irudia erabili nahi dute, kontu bat zure izenean hartzeko, edo zure izenean sartu alizateko, edo zure irudia nolabait zapuzteko, ez? Edo esateko, zu pertsonai famatua zea, ez? Eta, handika bezala, ez? Saiatuko da norbaitek nolabait suplantatzen bera aurpegia, eta mina egitea, ez? Nolabait. Eta gero, azkenean, GPT-ak eta guri nolabait manipula gaitzak, ez? Azkenean, zuk eduki gehiago sortzeko gaitasuna bali badaukazu, jende azkenean eroi daiteke. Beraz, oso importantea iruditzen zait, erne ibiltzea. Eta jarriko dizuet, nik sortu dut, nire 1000 linea kodigo erabilita, nola deepfake bat erabili daiteken, egia da, beti egon behar dula atento, baina, oraintxe bertan badaude,
deepfake detektatzaileak non errazten diguten bideo hau, ez? Eta orain iristen naiz puntua. Adimen artifizialaren kontra. Wow. Ez? Ba, kontua, oraindik ez duela horren ondo funtzionatzen, bai? Eta bueno, ikerkuntza zatian gaude, ez? Pentsa, horren azkar ematen duen sensazio horrek, ez dela horren azkar, bai? Ni 2009an hasi nintzen eta sare neuronal sakonak edo deep learninga azkenean adimen artifizial gehiena dena, orduan hasi zen bere lehenengo pausuak ematen, bai? 2023an orain ja industrializatuta dago, eta orain emateu denak horrika eta preseka indela, baino atzetik denbora asko igaro da, dezako 10 urte eko denbora. Beraz, ondorio eta jutea gustatuko litzaiake, ze ziur nao, eta espero galdera pila atitea, ze uste hau dela momentua, zuen bezakit kezkak edo ardurak azaltzeko. Iruditzen zait, adimen artifizialak bai behar dula, hausnarketa sakon bat, ze nolabait, konparatzeko tendentzia daukagu adimen artifizialakin, bai? Segurtasun falta hori daukagulako. Bestetik bai, oso ondo dago adimen artifiziala, baino, esan genezake, pixkat, enpresa handi hauekin dutena, nahi dutenaren urrengoa, hau da, erabili dituzte copyrighta zeukaten irudi asko, eta tekstu asko, eta denuntzia asko jasartu dituzte. Orduan, zer erabili dezakegu eta zer ez? Bueno, oraingoz, ez du importa, porque erabili daiteke adimen artifiziala, ez dago inungo legerik, esan nahi generatiboa, gaizkiai nahi bali madezue, ja, Europan, ja, hasi dira pixka kaina sartzen, ez? Baina zuek nahi bali madezue irudia sortu eta irudi hori saldu, egin dezakezuta, bai? Gero, bueno, ikusten da, ez oso evidentea da nola gizartean zer eragina daukan, eta, bueno, aplikazio asko daude, eta aukerak eta zaila da, ez nik ez dakit Netflixeko serie bat aukeratzen batutan exit ematen diot eta hoia juten naiz, baina, bueno, hortako dago Maitane, eta beak esplikatuko izkigu ze aukerak eta egin dezakegun, bai? Eta azkenean da, lehen esan dudan prompt hori hobetu, bai? Dela Maitanek esplikatuko dizuen zatia, edo adimen artifizialaren egitura espezializatzea. Honekin esan nahi dutena, hobetu dela promptetik hastea, bai, errezagoa. Eta bestetik, badaukat horrelako oraitzapen bat, hain dela urte bete, sagarrotegi baten dion, nire kuadriakin, trago bat hartzen, eta nire kuadriako harrietek, santzian nahi, probatu etxat GPT, ki movida. Osea, lanak enduko digute, eta beha, community managerra zen, ez? Eta zati, esken nire bat ikiten bali baitu postak, nik zein goet, ez? Eta hor, nik ustet, datorrela puntua, esaten nola, jo, ez gertu da hona, ez? Eta gara esan, jo, ba igual, jende pila batek sentitzeu berdina, ez? Ez da, oso zaila hori pentsatzea, ez? Orduan, jo, esan nun, ze tendentzia daukan jendeak, adimen artifizialarekin konparatzeko, ez? Kompetitu inbarret. Inoiz pentsatu duzue kotxe batei irabaztea korrika? Posiblea da, ez da? Baina hori ja, superatuta dago, ez da? Esan daitena da honekin oso azkar gertatzen ari da. Beraz, deskonfiantza hori edo beldur hori normala iruditzen zaiten. Nire gertatzen zait, bentsa, 3-5 artikulu ateratzen dira egunean adimen artifiziala helburun, izaten, jo, jendia baino, zertan ibiltzea, ez? Gero, adimen artifizialak buruzko mezu negatibo pila bat jasotzen ditu, bai? Lanak enduko dizu, bueno, espabilatu, ze bestela atzean geleratuko zara, eta bar, seguraski biziko zen dituztela, ezta? Eta, bueno, azkenen sensazio hori ez oksidatzen nahi zela. Nik ertzaile bezala, egunero artikulu zientifikoak irakurtzen ari naiz, eta beti hauke sensazio oksidatuta nago. Eta bizkat, arnazi garatzen. Eta batzutan, izan da momentu bat, ez refleksio puntu hori, kontrol falta hori bihurtzen dela kontrola, bai? Eta orduan, ja, erabakiak hartzeko gaitasun gehiago daukazutela, bai? Beraz, gizakia gara, eta esango nuke nolabait ez, oso desberdinak gehala, bai? Gauza bat, adimen artifiziala inventatu bera, nolabait, eduki gehiago generatu ahal izateko. Besterik ez. Kontua da, bagian guk ere zerbait badaukagula esateko. Eta, ez dakit, enpresa handi hauek, ez, Google edo OpenAI dian pertsona hauei ere gauzak eskatu beharko dizkio. Azkenean kontrol guztia beraiek daukat, bai? Eta orduan, adimen artifizialak funtzionatzen duen edo ez, ez dakit Iñaki Perurenak esango dizuen, baina zuen gauz ikusi beharko ez. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, nahi, uste kokapen nahiko txukuna daukagula abiatzeko. Tartetxo bat irikiko dugu momentu hontan, galderentzat, baten batek zerbait hobeto ulertu nahi badu, zalantzaren bat, kezkaren bat. Bai? Galdera txiki bate, igual tontokeri bada, baina... Ez dakit, igual pixkat inosa da, baina... Adibidez, Donostiko hondartza eta txakurren adibide horretan, daude interneten milaka irudi egongo dira Donostiko benetako hondartzarenak, orduan zergatik ez du hartzen horietako bat, zuzenean, adimen artifizialak. Ez da bat ere txarra galdera, Zala dit, azkenean ez dira bakarri Donostiko irudiak sartzen. Normalean horrelako sare bat entrenatzeko igual 30 milioi irudi sartzen die. Eta agian Donostiko portzentaje hori oso txikia izan daiteke. Horregatik dator, datuak espezializatzeko gaitasuna daukazu, kentzen dituzu 30 milioi horien zati horiek hastentzea sartzen Donostiko irudiak, eta ziur asko irudi berdinak erabilita, bai? Interneten dauden irudi guztiak erabilita, sartzea. Eta beste gauza bat da, adibidez, eredua jartzearen. Ikuspuntu desberdinetatik ateratako argazki batek asko zailtzen du adimen artifizial batentzako, ondo kokatzea nun dagoen zebeak ez daki zer dan Donosti. Berak iten ditu pixelak irudikatu, bai? Eta zenbaki egin bitartez, sortzen da distribuzio estatistiko bat, eta iriziten da, baina usten dut, galdera bat ere super ondo enfokatuta dagoela. Ze batutan pentsatzen dugu, sartzen dugu irudia, pentsatu iten du, ez duro dala, eta gero, erantzun matematin dizu, ez da? Orduan, bai, egi da. Erantzun dizut. Beste galeraren bat. Bueno, bestela horra egingo dugu, gero ere tartea izango dugu galderentzat, beraz, eskerrik asko, Unai. Eta jarraian gure bigarren hizlariaren txanda, Maitane komunikazio eta ingurune digitaleko arduraduna da, ikus dezagun bere aurkezpen bideoa. Maitane Urrutiko etxea Apraiz komunikazioan eta ingurune digitalean murgilduta dabil azken urteetan. 40 urteko bizkaitarra, Lezaman bizi da egun. Publizitate eta harreman publikoko ikasketak burutu zituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta lehenengo praktikak EITB-ko marketing sailean egin zituen. Zinemagintza arloan aritu izan da, pelikulen produkzio eta ikerkuntzan. Eta 2008az geroztik Euskaltzaleen topagunean ari da lanean. Bertan Kabia proiektuaren komunikazio arduradun izan zen, eta orain ingurune arduraduna da. Komunikazio korporatiboa, barne komunikazioa eta community manager lanak dira bere egunerokoa. Aurrera, Maitane. Arratsaldeon. Lehenik eta behin mila esker Unairi horren kokapen zoragarria egiteagatik, niretzako olatu hori aurkeztuta errezagoa dalako tresnak aurkeztea, eta komunikazioan gabiltzanon egunerokotasuna hobeto azaltzea. Adimen artifizialaren ozeanoan murgilduta gaude, eta komunikazio plangintza eraginkorrak sortzeko ez dugu iparra galdu behar. Azkenean itsasargiaren bila gabiltza, baina hauek tresnak baino ez dira. Gure diseinuan eta gure kudeaketan beste gauza batzuk kontutan hartu behar ditugu. Hau da, alde batetik, komunikazio plangintza hori gauzatzeko, kontuan eduki beharko duguna da, autozagutza bat gurea, propioa eta merkatuarena, eta segmentazioa niretzat ezinbestekoa izatez aparte, hau da, taldearen ezagutza definitu eta zehaztaz aparte, misio eta bizio izan behar da gure, ez dakitzelan esan, gure izarra edo ikurra. Zergaitik, gertatu izan zaidalako, azken boladan lagun asko etortzea autonomo moduan galderak egitera, eta esaten diatena da, beraien beldurra dela esentzia hori galtzea. Eta ni beti esaten diet briefinon batetik abiatuta errazagoa dela esentzia hori edo iparra hori mantentzea. Zergaitik, helburu eta estrategiak zehazteko ezinbestekoa zaigulako jakitea, ze helbururekin gabiltzan, nori zuzenduta dagoen eta zer lortu nahi dugun. Zergaitik, adimen artifizialek ematen digun aukera da
berrikustea gure sistema eta prozesuak, ikustea errepikagorrak diren prozesu horiek, eta ikustea zeintzu diren gaur egun egokienak direnak baliabide guzti horiek integratzeko edo implementatzeko gure komunikazio plangintza horretan. Eta bestetik, ekintza eta ekintza plana diseinatu eta kudeatzen dugunean, ez dugu neurketa astu behar. Hau da, emaitzak zeintzu diren, zer lortu dugun eta zer hobetzi behar dugun urrengo plangintzetara begira. Bolo-bola behien galdera zein da, arriskuak edo erronkak dauden. Eta Elubiarrek oso argi dauka. Orai zentroak aspaldi sortu zuen plangintza bat, erronka guzti hau behi erantzuteko, eta Josu Astiria zuzendariak dioen bezala, hizkuntza neuronal erraldoiak ditugu, eta gai dira gizakiaren hizkuntza bera xehetasun handiz imitatzeko eta representatzeko. Eta honek guztiak zer ekarri du iraultza bat. Zergaitik makinak entrenatzen gabiltzalako, aspaldi gabiltzalako hainbat euskaltzaldi diren enpresa eta eragileak honetan lanean. Eta orain zein da aldea, gaur egun makinek adibidetatik ikasten dutela. Ez dutela lehen bezala, horren beste entrenamendurik behar, naiz eta unaik esan bezala, jarraitu behar dugun makinak gaitzen eta makinei baliabide berriak eskaintzen. Horretarako, niretzako jarrerarik aproposena ikerketa, jolasa eta garapena da. Hau da, ez dugu ahaztu behar, makinak trebatzeko jolasa murgildu behar garela. Eta horretarako joerak eta gaurkotasuna jarraitu behar ditugula, eta jakin behar dugula zeintzu diren emandako urratzak, dauden gaurkotasunak, eta bestalde batetik jarraitzea erreferenteak diren komunikazio edo marketing arduradunak ikusteko zer aurreratzen duten, zer laborategi lan egiten dituzten, eta aurretik irizpide horiek planteatu alizateko. Bestetik ikusi beharko duguna da, behin tresna hauek identifikatzen ditugunean ozeano erraldoi honetan, zeintzu diren guretzat egokienak eta baliorantzi gehien ematen dutenak. Askotan galtzen gara tresnetan. Eta tresna zaratago badago garrantzitsuagoa dan zerbait. Eta da, zertarako gauden eta ze behar azebeteko ditugun guzti honekin. Eta azkenik, eta niretzatik garrantzitsuena da, neurtzea eta berregokitzea. Hau da, trasteatzea tresnekin, emaitzak ikustea eta emaitza honen arabera erabaki berriak hartzea. Lehen unek azaldu duen moduan, adimen artifizial sortzaileak aukera asko ematen dizkigu. Eta berritze egune nagusiko aholkulariek bideopilula batzuk sortu dituzte, eta hauetako baten ikasketa sakon egin genezake gai honen bueltan. Baina zer da adimen artifizial sortzailea? Ideia eta eduki berriak sortitzaken adimen artifizial mota bat. Hala nola, elkarrizketak, istorioak, irudiak, bideoak eta musika. Eta azken aldian gehien aipatu den adimen artifizial sortzailea dugu, ChatGPT. ChatGPT da, GPT-4 hizkuntza eredu handia erabiltzen duen chatbota. Eta hori sortzeko ikasketa sakona erabili da. Hizkuntza eredu handiek testuak ulertu eta sortzen dituzte. Milioika testu adibide ikasi ondoren, eta giza hizkera imitatzen saiatzen dira. ChatGPT-ren prestakuntza fasean, GPT-4 ereduak testu korpus zabal batetik ikasten du, hizkuntzaren egitura eta erabilera ulertzeko. Testu hauek literatura, artikulu zientifiko, web orrialde eta abar izan daitezke. Prestakuntza horretan, ereduak hitzen arteko korrelazioak eta sekuentzien probabilitateak ikasten ditu. Erabiltzaile batek galdera bat egiten duenean edo testu bat sortzeko eskatzen duenean, ChatGPTek bere entrenamenduan ikasitako informazioa erabiltzen du erantzun egokia edo testu kohesibo bat generatzeko. Hau egiteko, aurretik ikasitako probabilitateen oinarrian hurrengo hitza edo esaldi sekuentzia aukeratzen du, testu inguruari eta aurreko hitzei esker. Ereduak hitz bakoitzaren atzetik zer hitz edo esaldi etor daiteken probabilitatea kalkulatzen du. Aukerarik probableenak hautatuz, eta ondorioz, testu koherentea eta zentzuzkoa sortuz. Prozesu hau milioika aukera eta probabilitate kalkulu konplexuen bidez gertatzen da. Denbora errealean eta erabiltzailearen sarreraren arabera molda. Eta testua, irudia eta soinua interpretatu eta sortzeko ereduak haien artean kombinatzen baditugu, eredu multimodalak ditugu eskuartean. Hori egiteko gai da ChatGPT. Eta multimodalitateak aukeren mundu berri bat zabaltzen digu gaur bertan. Baina ez ahaztu, testu inguruaren arabera,
probabilitate handieneko aukera hautatzen duela ChatGPTek. Baliteke alborapenak dituen erantzunak ematea, edo erantzun desegokiak ere eskaintzea. ChatGPTek ez baitu ulertzen zer ari den erantzuten. Beraz, kritikoki hartu behar dugu beti ark eskaintzen diguna, eredua behin da berriz hobetzen doan arren. Barkatu. Hemen ikusten duzuen moduan, gu gai gara lemasai moduan sortzeko behar dugun hori, baina horretarako makinak entrenatuta egon behar dute. Askotan gertatzen zaiguna da euskaraz ez daukagula behar dugun entrenamendu hori. Horregatik daude kanpaina desberdinak eta baliabide desberdinak, gero ondoren ikusiko ditugunak, euskaraz eta modu aktibo baten aldaketa egiteko auzolanean. Eta orduan, unaik esan bezala, promptak dira gakoa. Hau da, guk ematen diogun agindu hori edo komando hori izango da gakoa. Eta zenbat eta zehatzagoa izan eta zenbat eta testu inguru handiagoa eman eta zehaztasun handiagoak, gehienetan ematen duen emaitza askoz eraginkorragoa da. Hemen ikusten dugunez, prompt eraginkorrak sortzeko, lehenik eta behin komeni dana da pertsona edo lanbide bat simulatzea. Hau da, nik nahi baldin badut marketing plan bat sortu eta nik nahi baldin badut eduki hori planifikatu eta plangintza hori sortu, esan beharko diot, kaixo, ni marketing arduraduna naiz, esperientzia handikoa, nik behar dut briefing honetan oinarrituta hau da, nire xede talde helburu estrategia hauetan oinarrituta nik beharko nuke zuk hau egitea, eta testu inguru bat edo egoera bat azaltzen diogu hori osatzeko. Zertarako bera kokatzeko, kokatu daiten non dagoen eta zertarako egingo duen lan. Horretarako ezinbestekoa da zereginak eta urratsak zehaztea. Esan behar digu makinari zer egin behar duen eta ze ordenetan behar dugun hori egitea. Eta ez dugu ahaztu behar mugak eta baldintzak zehaztu behar ditugula. Demagun sukaldari bat naizela eta errezeta bat nahi dudala, baina glutenik gabekoa, hori adierazi beharko diot. Eta azkenik erabaki beharko duguna da irtera formatua zein den. Hau da, estel bat nahi dugun, taula bat nahi dugun, egia da doako bertzioak muga gehiago dituela. Egia da, web chat GPT izeneko gehigarri bat gehitu eta Chrome edo Firefoxen aukera dagoela 3.5 doako aplikazio hori internetera konektatzeko eta datu horiek gaurkotuagoak izateko. Zergaitik, 3.5 bertsioa dalako gehien bat erabiltzen dena gaur egun eta honek ez dauka datu base gaurkoturik. Orduan, oso importanta da promptak gero eta zehatzagoak eta baliozkoak izatea, balio erantzidunak, bestela ez dugulako lortuko emaitza horretan, aldez aurretik buruan geneukan hori. Eta nolakoak izan behar dira prompt horiek eraginkorrak izateko? Zehatzak, esanguratsuak, moldakorrak eta aldela originalak. Zergaitik esaten dut aldela originalak? Badaudelako entziklopedia pila bat, evolupedia adibidez, prompt desberdinak kontsultatzeko aukera eskaintzen dutenak. Zer gertatzen da gaur egun ez daukagula prompt entziklopedia euskaldun bat. Eta nik emetik erronka luzatzen dizu eta oso lanean hau eraikitzeko. Orduan, nik zertarako erabiltzen ditut jadanik sortutako promptak probatzeko makina eta ikusteko aukera ematen dituen. Zer gertatzen da, hizkuntzarekin muga bat daukagula gero ikusiko dugu moduan eta ikusiko dugu eragileek eta enpresek zer egin duten hori hobetzeko eta zertan dabiltzan. Esan bezala, euskaratik eta euskaraz sortzeko gai gara, baina makinak gaitu egin behar ditugu. Hau da, entrenatu egin behar ditugu horretarako. Maite Goñi Izmendik dinon bezala, ikerketa mailan eta enpresetan punta-puntan gaude. Daukagun arazo bakarra, datu baseak dira. Datu gehiago behar ditugu, euskarazko testuak eta hotzak. Eta horretarako, adibidez, gaitu bezalako kanpainak ditugu martxan, eta ez dakit ikusi duzuen, baina Andaluzia mailan, momentu honetan dabiltza egiten, bertan dauden dialekto guztien bilketa bat, inkesta baten bidez, eta baliatzen du adimen artifiziala, audioak eta bideoak biltzeko. Hau da, dialekto horiek, kanpaina bakar baten inkesta hori beteta, posible litzateke mapa hori sortzea. Barkatu, atzera egin dut. Ondo dago, ezta? Bai. Hitz egin dezagun Jamabi ereduaz. Baina zer da Jamabi eredua? Laburbilduz, esango genuke, GPT-4 OpenAI enpresaren hizkuntza eredu handia dela. Eta Jamabi Meta enpresaren beste hizkuntza eredu handi bat. Baina azken hau, kode irekikoa da. Eta euskaldunontzat oso garrantzitsua da hori. Kode irekikoa izatea. Zergatik?
Latxa izeneko eredu bat sortzeko aukera eman duelako horrek. Eta zer da latxa izeneko eredua? Euskal Herriko Unibertsitateko hitz zentroak garatu duen eredua da, eta euskarazko hizkuntza eredurik handiena da momentu honetan. Meta enpresaren Jamabi hizkuntza ereduari gehitu zaizkio Euskraol izeneko euskarazko testu multzoa eredu entrenatzeko. Entrenamendu horretatik lortu den eredua da latxa. Eta latxa bezalako eredu irekiek euskaraz bizitzeko aukera biderkatuko digute. Kode irekiak kasu honetan aukera ematen baitu latxa eredua pertsonalizatzeko, hobetzeko eta komunitate zabal batek berriz erabiltzeko. Euskararen teknologia eta balibideak aberastuz. Esan bezala, hainbat eragi eta enpresa dabiltza guzti honetan murgilduta aspalditik. Lehen unaik aipatu duela 10 bat urtetik edo aurrera pausu kualitatiboak edo jauzi kualitatiboak eman direla, baina egia da lehenengo buma izan zala 60. hamarkada inguruan. Itzalaldi bat egon zan eta berriro berpiztu eginda. Zergaitik egon da berpizkunde hau. Big datari esker. Hau da, azken urteetan ikusi dugu, enpresak ibili dira datuak bildu eta bildu, makinak entrenatzen ibili dira, eta gaur egun ditugun datu horiei esker, posible da bestelako gauzak egitea arkitektura horretan aldaketak eginez. Eta oso guzti honetan ikusi duzuen bezala, euskaraz badago lan egiteko aukera eta garatzen jarraitzeko aukera. Nik hemen bildu ditut azken urteetan gure esku modu publikoan jarri diren hainbat tresna eta baliabide, eta besteak beste ditugu aditu, hizketa ezagutzailea, gaitu makinak euskaraz gaitzeko kanpaina, latza euskarazko hizkuntza eredua, elia eta itzultzaile automatikoak, gaur hemen presente dugun modu automatikoan irakurtzen duen loop, lizentzia libreko testuen euskarazko korpusa, zelai handi, eta euskarazko edabideak, adime eta eraldabide. Kasu honetan, euskarazko edabideek apustu edo salto potente egin dut azken urteotan egokitzeko edabidetan eman diren salto kualitatibo eta eraldaketa digitaletan urratza emateko, eta alde batetik Tokikomek adimen garatu du, eta beste alde batetik eraldabide garatu dute 11 telebistak, berriak, antzeta irratiak eta kanaldudek. Eta hor ikusi dezakezue nola lehen aipatutako teknologia berri hauek kombinatuta eta makina entrenatuta nola gaur egun eskura ditugun euskarazko baliabide hauek guk ere lanean jarraitzeko, makina entrenatzen jarraitzeko eta bestelako salto bat egiteko egunerokotasunen presente izateko baita gure komunikazio plangintzetan ere. Eskerrik asko, espero dut baliagarria izatea eta galderai baduzue. Eskerrik asko, Maitane. Hasi gea lurreratzen, pixka bat, ozeano horretan. Eta berriz ere galderentzat tartea, matematek zerbait galdetu nahi badu, aprobetxatu, Maitane hemen daukagula. Ez? Bueno, aurrera ingo dugu, eskerrik asko, Maitane, gero ere aukera izango dugu. Itzaldietan ikusi dugu adimen artifiziala dagoeneko gurean daukagula, guk uste baina toki gehiagotan erabiltzen dugula, kontzientekei batzuetan eta konturatu gabe besteetan, eta jakina izan dugu gure moduan egunerokoan komunikazioan, webunen garapenean, diseinu grafikoan, bideogintzan, Euskal Herrian dabiltzan enpresa, kooperatiba eta agentziek zertarako erabiltzen duten adimen artifiziala eta zeintzuk diren erabiltzen dituzten tresnak. Adimen artifiziala gure artean da dagoeneko. Hainbat euskal komunikazio agentziatako egunerokoaren parte bilakatu da. Zertarako erabiltzen duten jakin nahi duzu? Testuen erredakzioak egiteko, sare sozialak, blogak, prentza testuak. Bideoen transkripzioak egiteko. Eta testuak itzultzeko eta bideoetan txertatzeko. Ideien ekaitzetarako sloganak, taglineak. Zeorako hitzklabeak eta metadeskribapenerako ideiak hartzeko. Formakuntzetarako ariketak planteatzeko. Sare sozialetarako edukia sortzen laguntzeko. Eta interneteko ikerketa arina egiteko. Hainbat gairi buruzko laburpenak egiteko. Sortu, moldatu eta hobetzeko.
kolore paletak sortzeko, sare sozialetarako irudiak tamaina ezberdinetara egokitzeko, eta argazkiak editatzeko, kalitatea hobetzeko, lokuzioak sortzeko, eta ahotsak aldatzeko. Bideo aurkezleak hizkuntza ezberdinetan hitz egiteko, eta bideoen transkripzioa egiteko. Eta hau guztia ez nuke jakingo komunikazio agentzia hauek ez balidate euren informazioa pasa. Eskerrik asko denei. Zuei esker, orain gehiago dakit. Ikusi bezala gurean da, jada adimen artifiziala erabiltzen, kasu batzuetan, beste batzuetan ez, eta honetan sakontzeko maila zabalduko diogu orain, hortarako 3 mahaikide ditugu, bakoitzak oso esperientzia ezberdina dauka, adimen artifizialaren mundu honetan. Hasteko testua ahots bihurtzen duen lupa digitala ezagutuko dugu. Ondoren, erremontaren mundua eraldatu duen adimen artifizialean oinarritutako aurkezlea nola sortu zuten, azalduko digute. Eta bukatzeko badalaben beka baten bitartez, euskarazko azpitituluak automatizatzeko lanean ari diren proiektu gaztea ere ekarriko dugu gurera. Eta beraz, Edurnerekin hasiko gara, bera lupa digitalaren komunikazio arduraduna da. Ezagutu ezagun, gehiago. Edurne Atutxa Ortega Durangarra da eta 23 urte ditu. Lehen lidergo ekintzailea eta berrikuntza ikasketak egin ditu Mondragon Unibertsitatean, eta orain Loop proiektuaren komunikazio eta marketingaren inguruko gradu amaierako lana ari da osatzen. Duela urte pare bat beste 2 kiderekin batera ikusmen urria duten eta irakurketarako zailtasunak dituzten pertsonei egunerokoa errazteko helburua duen proiektu baten ideia hasi zen garatzen. Hortik sortu zen Loop, poltsikoko lupa adimenduna. Adimen artifizialean oinarrituta dago lupa bat da, testua ahots bihurtzen du 30 hizkuntzatan eta tartean euskaraz ere bai. Ongi etorri, Edurne. Eixo. Hasteko konta iguzu pixka bat nola sortzen den lupa proiektu hau eta zein paper duen adimen artifizialak proiektu honetan. Bueno, Loop jaio zan 2008an, Mondragon Unibertsitateak nire bilankidei bota zieden erronka bat, eta zan inteligentzia artifizialarekin, testu-speech teknologiarekin zerbait egitea. Momentu horretan ezagutu zuten biste bajuko pertsonak, eta hor pentsatu zuten, zer egin zuten. Momentu horretan ezagutu zuten eneko, oin hor agertzen dana, ingenieritza egin zuena UPV-en, eta hirurak batera Loop sortu zuten. Eta hori egiten duguna da, erraminta desberdinekin, bizio bajuko pertsonei erraminta bat ematea irakurketa euren eskura egoteko. Eta zeintzuk dira Loop honek dituen zailtasun nagusiak edo teknikoki topatu dituzuen zailtasun horiek edo? Zailena hasieratik izan da gailu bat sortzea pantailarik gabekoa. Pertsona asko nagusiak gehien bat ez dauz pantaila asko gailuetara egokituak. Orduan zailena izan da teknologia hau pantailarik gabeko gailu bat egitea. Eta gero adimen artifizialak dauzkan beste erronka asko. Gero hizkuntza desberdinak sartzea, ahotsak eta beste erronka desberdinak egunerokotasunean daudenak. Loopak euskaraz irakurtzen du, lehen ikusi egun moduan, baina euskara eta adimen artifiziala beste hizkuntzekin alderatuta ondo moldatzen direla, esango zenuke? Bueno, egia da, sortea izan dugula, guk AOLABekin egiten dugu lan, UPV-ko ikerlari talde bategaz, eta eurei esker badaukagu euskeraz adimen artifizialeko gailu potentea. Dena den, egia da, komentatu dutuen moduan, ez dela beste hizkuntzetan moduan hain abantzaua, ez dago hain beste informazio. Eta pentsatzen dut honekin lotuta, kaso, zeintzuk dira aurrera begira dituzuen
erronkak edo etorkizun ertain luzean ze helburu lantzeko asmoa daukazue? Bueno, gu nahi duguna da guztiei esku egotea. Orduan nahi duguna da Euskadi mailan leku guztietan egotea eta gero Espainia mailan bebai berdina. Eta gero hortik aurrera gailu desberdinak sortzea, irakurketa denon eskutan eukiteko eta danok eskuragarri izateko momentu guztietan. Ez da, erronka makala, ezta? Bueno, aprobetxatu hemen zaudela, probatu dezakegu lupa, ikus dezagun zer dan eta nola funtzionatzen duen. Bueno, hemen daukagu, hau da gure lupa, eta bebaideko lupa konbentzional bat, bista basua duten pertsonek euren restu bizuala erabili izateko, orduan, gehigarri bat. Lupa piztuko dugu, ez da oso ondo entzuten, belarrirako prestatuta dauelako, beraz, konektauko dut pizkat altagozera eta ia zozer entzuten dan. Kaptura egiten dugu, itxaron behar dugu pare bat segundu, euskeraz pizkat astiro badolako, eta orain hasten danean, konektauko dut. Hori komentau da moduan, euskeraz pizkat astiro da. Zaintzat orain ere. Dramoiek diote atea bezalako hegaztia dela arsa duela lumajea laranja koloreko amokolo. Edo zein testu irakurriko du. Laranja koloreko lumajea, ez da? Bai. Eta, bebaideko tradukziorako albidutu da dago, oinoztu goingo tardatzen dagoelako pizka gehiago, baina, oso erabilgarria da, bidaiatzen zabizenean bebai, edo zein lekuta. Euskarazko testua eman da beste hizkuntza batera itzultzeko aukera izango nuke. Zure gailua programatzen duzu hizkuntza batean, eta hizkuntza horretatik aparte, edozein hizkuntzatara. 30 hizkuntza baino gehiagotan dekogu, hasike. Hizkuntzekin bestelako zailtasunak ditugun ontzat ere. Claro, bidaiatzeko, primeran. Oso, no? Eskerrik asko, Edurne, aurrera ingo dugu. Jarraian, bai. Jarraian Endikaren txanda izango da, Endika erremontaria da, eta erremontari adimen artifizialeko aurkezlearen sortzailea da. Ezagutu ezagun, gehiago. Endika Barrenetxea Gurreta Bizkaia, Barrenetxea laugarrena erremontari profesionala. Hernaniarra da eta 33 urte ditu. Enpresa, marketing eta publizitate ikasketak egin zituen. Familiatik datorkio erremonterako zaletasuna eta duela 14 urte erremontari profesionala da. Horretaz gain, Oriamendi enpresako kudeatzailea da duela 4 urtetatik. Hernaniko Galarretan dute kokalekua eta erremonte profesionala kudeatzen duen enpresa bakarra da mundu mailan. Erremonteari ikusgarritasun gehiago emateko grina horretan, teknologia berriak erabiliz eta probatuz joan da azken urteetan. Iaz, adimen artifizialarekin sortutako aurkezle propioa sortu zuten erremontari saioa aurkezteko. Ongitorri, Endika. Arratsaldeon. Erremontea eguneratzeko nahi horretatik, denbora daramazue teknologia berriekin lanean, nola sortzen da zehazki erremontariko aurkezle hau sortzeko ideia? Bueno, denbora asko pasada, nola baita komunikazioa lantzen hasi ginenetikan, eta gu txapelketa bat prestatzen haste ganean, beti eukitzen dugu nola baita aurkezpen irudi bat sortu beharra, ez? Eta aurkezpen irudi horretan asko kostatu izan zaigu nola baite pilotari bat bakarrik aukeratzea, pelotari guztiak ordezkatzeko eta baita modalitatea bera ere ordezkatzeko, ez? 30 pilotarik hartzen dugu parte txapelketa batean, eta nork, ez? Hartuko du pixu hori, indar hori eta erresponsabilitate hori, ez? Orduan, zailtasun handia genitun, eta momentu batean, adimen artifiziala bolo-bolo zebilen momentu hortan ikusi genuen zeola aukera bat, ez? Hoi nola baite gaitzesteko. Orduan, gaur ikusi ditugun hainbat adimen artifiziala baliatuz, lortu dugu 6 pilotari ezberdin nahastu, behaiekin pilotari bat sortu, pilotari hori nahi genuen euskalduna izatea, euskal kutsua ere izatea, gero pixkat politiagoa izateko edo guapogoa izateko Jon Kortajarena erabili genuen. Eta horri esker, lortu genuen erremontari, ez? Eta berekin lortu deuna da,
pilotari guztik beraiekin nolabait identifikatuta sentitzea eta modalitatea ere eukitzea, ez, bere armarria. Oso ondo. Eta ze lan dauka atzetik, horrelako proiektu batek, pentsatzen dut ez dela gutxi izan, nola izan da, pixka bat prozesu hori edo? Bai, lana handia izan du, batez ere oso gauza gutxi aurkitu genitulako idatziak nola funtzionatzen duen, ez, adimen artifiziala, gaur oso ondo adierazi digute, nik urtebeten ere asko ikasiet horren gainean, eta lana gehiena izan du da investigazio aldetikan, ez. Geho behin hasi geanean, nahi genuen emaitza lortzea izan da, denetan zaiena, zeba, ez zitzaigun lehenguan mutil jau batea, denetik anatea zitzaigun, beha izan ezik, ikusi dezuten bezala, batzutan txakurra enterratuta ateatzen da, beste, gaso hontan batzutan hiru begikin ere ateatzen zen mutila, eta pixkanaka ordu asko sartuz lortu izan du deu, azkeneko emaitza hau, ez? Orduan, erronka nagusia zein izan da prozesu honetan, emaitza hortara gerturatzea? Ikastia nola funtzionatzen zuen inteligentzia artifizial bakoitzak. Hau hemen ikuste duen hau ikusteko, gutxi gora bera 10 modelo ezberdin, 10 inteligentzia ezberdin erabili ditugu, bat bakarrikan Espainiak muitzeko, hitzein alizateko, zeba bea estatikoa da, ez du ahorik muitzen. Beste, gehien kostatu zitzaiguna izan duzan prototipo hori aurkitzea, mutil hori ateatzea, gero beste bat erabili behar izan genuen Espainiak muitzeko. Nere ahotsa da beste inteligentzia artifizial batekin eraldatua nere ahotsa ez rekonozitua izateko. Ondun dauden gauza guzti horiek ere danak inteligentzia artifizialakin sortuak izan dira, eta hoxe, azkenean aste ginen batekin, inteligentzia artifizial batekin, eta lortze genuen arte nola baite kontrolatzea, eta ratze genuen ia astebeteko lana 3 pertsonak. Ordu asko dira, batez ere telebistantzako sortu behar genulako, motze batean sortu behar izan genulako, hilabete terdiola behar izan genuen, azken emaitza lortzen, eta momentu batean aurkitu genuen lehen ere ikusitan ChatGPT, eta hoi izan du da gutzako, nola baite, fokoa. Zergatikan deskubritu genunean ikusi genuen ChatGPTek beste guztiak kontrolatzeko ahalmena emate zigula, eta hori izan da guretzako behintzat gehien lagundu digun adimen artifiziala. Pentsatzen dut hain, ez? Nahi zenuten morroskoa lortuta eta Espainiak mugitzen jarrita lana erresagoa izango dela, ez da? Programa bakoitza sortzeko. Azkenian baita, erabili genuen inteligentzia artifiziala nola baite hoi hartzuna publizitate estrategia bat bezala momentu hortan etzalako inune ikusi adimen artifizial bat aurkezle moduan. Lehenengo ekintza edo sanduna bizion y valores, ez hoixe zan atentzioa deitzea eta ikustia jendiak ez, ze pasatzea. Hemendikan hilabete terdira berriz ere remontari hasiko dala, eta jendea ja ez dala konformatuko Espainiak muitzeakin bakarrik. Orduan, oantxe hasi berriak berriz ere bere transformazio horretan, bera berdina izatea nahi deu, lehen urtean ikusitzute demaguztin besuk aserre baleo bezala egon duzala hilabete pare bat. Aurten gustatuko litzaiguke erremontean jokatzen eakusten dieun, eta pixkat solto esio ikusten deun, eta ez beti aserre, eta lan hortan gabiltza. Entrenatzen jarri baratzen hor da, ez da? Ondo, adimen artifizialak pertsonak ordezkatuko ote dituen, lehen ere aipatu da, ez? Hitzaldietan hor badago kezka bat, zuk nola ikusten duzu kezka hau? Nik iruditzen zait, askotan pentsatzez behintzat eta ondo adierazi duten bezala ni entorno rural batetin ator, nire familia ere baserri ingurukoa da, eta nik usteet oain etzaiola inorri okurritzen lurra astoekin edo idiekin muitzea baizik eta denek dutela traktore bat eta ez edonolako traktore. Eta iruditzen zait hau berdina dela, gauza dela nola baite orain arte arriskuan egon ez dien aspektu horiek ikusiko ditugu arriskuan. Lehen hobet izan du da eskuarekin edo nola baite horiek izan du dian orain arte arriskuan ikusi ditugunak, oain lehenengo aldiz, igual adimenarekin zer ikusi dutenak dianez, bildur gehiago dakau, zeba nik uste baita jende askoi afektatzea egun gauza bat dela,
baina nahi iruditzen zait, ez dula lanik enduko baizik eta gehiago sortuko deula, baina lana nik behintzat leheno bezain beste ditet, eta adimen artifiziala duela urte terdi erabiltzen deten arren, egunero 8 ordu lan egin berdia gutxinean. Oso ondo, eskerrik asko, Endika. Ez horregatik. Eta mai ingurua ixteko, gure azken gonbidatua ezagutuko dugu, Goiatz Badalab hizkuntza berrikuntza laborategiko zuzendaria da. Goiatz Oiartzabal Lakarra ingeniaria da ikasketaz. 40 urte ditu eta pasaitarra da. 12 urtez Fagor Arrasaten bulego teknikoan zein berrikuntzan aritu da lanean. Baita kooperatibari lotutako kontseilu sozial zein errektorean ere. Euskararen biziberritzean sistematikoki berrikuntza landuko zuen laborategia diseinatzen ari ziren Gipuzkoako Foru Aldundia eta Euskararen eragile sozialak batera. 2018an batu zen Goiatz lanketa horretara. Gaur egun Badalab denaren diseinu fase horretan murgilduz 2 urtez. Badalab hizkuntza berrikuntzako partzuergoko zuzendaria da orain. Errenterian dago kokatuta eta etorkizunean euskara erabiliko dela bermatzeko esperimentazio laboratorioa da. Bide horretan, adimen artifiziala eta hizkuntza gutxituak uztartzen dituzten proiektuentzako beka deialdia egin dute berriki. Ongi etorri, Goiatz. Eskerrik asko. Badalabetik adimen artifiziala auzitan, beka deialdia zabaldu zenuten, nondik nora sortzen da deialdi hau eta zein da bere helburua? Bai, beka deialdi hori kokatzen da Badalaben testuinguruan, ez? Eta sarreran esatesan bezala, Badalaben egitekoa da etorkizunan euskara erabilia izango dela bermatzeko, ekarpena egitea. Zehatzera ekarrita, ez? Euskeratik eta euskaraz ere biziko den hiztun komunitatea elikatu nahi dugu, aniztasuna bera balio positibo gisa ulertuko duena. Eta justizia sozialaren oinarrian abiatuko dena. Aniztasuna hitz egiten dugunean, aniztasuna ulertu dezakegu gorputzetan, asko jute zegu migranteen gorputzetara ez, baina guk ere teknologiaren anistasunera ekarri nahi izan dugu. Eta horregatik, eta jarri diazute oso ondo ez, testuingurua, esaten genuen gaur egun teknologiek eta adimen artifizialek kulturan homogeneizaziora eramaten gaituzte, ez da tokian garatutakoa, ez dauzka gure kultura referentziak txertatuta ez, eta hizkuntzaz euskera ondo aritzeko zailtasunak ditu datu faltagatik. Testuinguru hortan, iazko udaberrian adimen artifizialaren eztanda betean, elkarrekin pentsatzeko jardunaldi bat antolatu genuen Badalaben baitan, eta hor, abia puntuan zen, pixka jardunaldi honen galdera exactamente iguala, ez? Adimen artifiziala zer da, hizkuntza bizi berritzearen aliatu edo arrisku. Eta are gehiago, zer da, hiztun komunitatearen garapenerako aliatu edo arrisku. Eta zer da, gure kultur sorkuntzatarako aliatu edo arrisku. Hor aritu ginen, egun osoz, elkarrekin jende mordo bat pentsatzen, eta beka deialdia izan da pixka bat urrengo urrats natural hori, ez? Pentsamendutik ekintzara pasatzeko urrats hori. Eta ze proiektu aurkeztu dira, beka hontara, zertan ari dira lanean aurkeztu diren horiek? Bai, beka deialdi horretan 4 beka esleitu genituen, 8 proiektu edo 8 proposamen aurkeztu ziren askotarikoak, baina lauak pixka bat zehaztuko ditut, bai? Denak daukate aman komunean hizkuntza teknologiaren erabilera. Eta gehi esango dut, bertako tokiko hizkuntza teknologien erabilera. Ez dira ari ChatGPT hitz egiten, ez dira ari OpenAI hitz egiten, ari dira gehiago Luiarrez, Bikontekez eta gure teknologiez hitz egiten, ez? Eta nahi dutena da asko, nola baliatu ditzakegu gure hizkuntza eta gure kultur espresioak, kasu batek nahi duena da hizkuntza gutxituen sarean edukiak sortzetik abiatuta hizkuntza gutxituen arteko harremana sustatu nahi du, galegoa, katalana, euskera, elkarrekin komunitate digitalak sortu dezaten, beste batek harreman sare berriak sortu nahi ditu berdin hizkuntza komunitate desberdinak harremanetan jarriz, hirugarren batek oso polita izan zen hoien ibilbidea ez, ze
gaitu aipatzen zenun zuk, ez? Beka hau abiatu zen, kasi bekaren, osea, gaitu kanpainarekin batera, ez? Eta beraiek, ezer jakin gabe, proposatu zuten gaitu antzerako zerbait egitea, hori sortu denez, esan zutena da, bueno, orduan guazen, ze beka hauek ez dute esan, baina esplorazio bekak dira, ez dira proiektu itxiak, dira, bueno, abiatu daigun bide bat, aniztasuna eta gauza desberdinak balioan jarriko dituguna, eta ikus dezagun bideak nora garamatzan. Eta hauek orain ari direna da, pixka bat imaginatu nahian, adimen artifizialak erabilita, etorkizunan euskara nola ikasiko den. Eta laugarrena, dira da gazte talde bat, behin ere ez luken euskararen alde deus egingo, eta ikusi zuenean, ostra, euskara sarean ere egon daiteke guk horren parte izan nahi dugu, eta ari dira hezkuntzan sustatzen, hezkuntza komunitateko ikasle desberdinekin, sustatzen euskarazko tresna desberdinen erabilera, eta bueno, burutan daukate jakatoi herrigintza dan. Dana delako saio bat abiatzea, pixka bat beraiek ere datuen elikatze hori sustatzeko. Proiektu horietako bat da Match Euskarari, eta hau hobeto ezagutzeko bideo bat ekarri diguzu, ikus dezagun. Kaixo, Jokin Iruin eta Helenegea, iruko taldea, irukiak, eta guri gaur orkestia tokatu zaigun gaia, zeula eukariotoa da. Baina, tekizuen bezala, zeula eukariotoa. Balez, esan bezala gu Jokin Iruin eta Helenegea, eta geha Euskal Eduki sortzaileak, hainbat sareetan sortzea edukia, TikToken, Instagramen, YouTubeen eta bar, eta ikusi genunian badalabek, ateazula beka deialdi hau, adimen artifizialen inguruan, ditu zitzaigun, aukera hona zara gure proposamena Match Euskarari orkestia. Bai, azken finean guk edukiak sortzen ditugunean, hainbat oztopo ditugu eta horietako bat, edo horietako nagusi bat, da azpititulatzea. Lan asko eskatzen du, batez ere YouTubeko bideoak baldin badira, eta gainera, euskeraz ez ditugu erabilgarri, erdara nagusietan ditugun tresnak, bai zuzenean azpititulatzeko, eta bai azpititulo horiek beste hizkuntza batzuetara itzultzeko. Hori adibidez, espainolez edo ingelesez eskuragarri daude. Orduan horrek zailtzen du ez bakarrik gure lana, baizik eta bestelako hizkuntza komunitateekiko elkarlana ere bai. Beraz, hori dela eta hasi ginen pixkat gure mobidarekin. Gure proiektua lau etapetan banatzen da edo banatzen dugu. Batetikan ikerketa, bereziki gaur egun ja martxan dauden tresnak ezagutzeko eta jakiteko pixka bat zertaz doan mobida. Bigarrena eduki sorkuntzari bideratuta dago, hau da, guk egiten dakigunari. Eta bertan edukia sortuko dugu, gerora, hirugarren pausuan edo etapa horretan teknologiarekin esperimentazioa egiteko, bai zuzenean teknologia horietan, eta baita gero ja plataforma ezberdinen bitartez. Eta ja bukaerako etapan egingo dugu ordurak arte egindako bidai osoaren emaitzak jaso eta ondorioak atera. Baina dena den oso labura aurkeztu dugu, eta informazio gehiago edo jakin minarekin geratu baldin bazarete, badala ben bidez edo gure sare sozialen bidez gurekin harremanetan jarri zaitezkete gehiago azaltzeko, luze eta zabalago azaltzeko, eta ez dakit fijatu zareten, baina hemendikan agertuko dira, edo agertu dira hasieratik azpititulo batzuk, ez dakigu ongi edo gaizki egongo diren, asmatu ote duten, argi eta garbi hitz egin ote dugun gure ahotsa eta gure hitzak detektatzeko, baina ikusten duzuenez, martxan jarri gara, eta guk sortu berri dugun eduki honetan, bideo honetan ere aplikatzen hasi gara, pixkat gure proiektua izango dena. Beraz, nola geratu da, ze iruditu zaizu, Hau komentatzeko, ez egon aurre ikusita hemendik ez ere esaterik, baina uste interesgarria dela, behin ja ikusita zer dan garatzen ari gerana ez, honen potentzialidadea pixka bat azpimarratzea. Lehen esate genuen euskerazko teknologia ez daudela hainbeste edo, ez dagolako korpusik ez, baina korpus pilo bat eukita ere garapenean dauden teknologiek gero behar dute refinatzezuk
pentsatzen dugu baino asko zer gehiago jakingo duzula, ez? Baina garapenetik komertzializaziorako tarte hortan, ez dala, lehen nola ditu diozu erdiko tarte horri, beste espazio latente bat uste hor sortu daitekela, ez, nolabait, zeinetan garapenetik erabilerara pasa arte, nolabait erabileratik teknologiak hobetu daitezken. Eta hori da pixka bat, kaso honetan proiektu edo egitasmo honen helburuetako bat, ez? De hecho, hemendik pare bat astera edo ideia da garatzaileekin batera hauek elkarlanean jartzea eta ikustea. Hauen eduki sorkuntzak nola elika ditzaketen korpusak, azpitituloak eta itzulpenak nola elikatu dezaketen teknologiaren hobetze hori, eta nola horren funtsean nola erakutsi dezakegun hizkuntza ez dela muga euskaraz ere sortzeko, ez? Edo mundura joateko. Badalaben etorkizunean pentsatzen eta gazteekin lanean ari zarete, une oro, adimen artifizialaren menpe ikusten dituzu edo nola irudikatzen duzu etorkizun hori? Adimen artifizialaren menpe baino askoz gehiago ikusten ditut eta gure burua ere eskrolaren menpe. Iruñek aipatu du bideo aurkezpenean, ez? Beraien proiektuaren egitasmoaren lehen fasea badela, deskubritzean nola demonioko funtzionatzen duten hizkuntza teknologiek, baina baita beste lau bekatatik 3 erakutsi digute behar hori, eta gero bestalde eta osagarritzeko nire sensazioetatik harago doan datu batzukin ari gera badala betik ere, hizkuntza, gazteak eta digitalidadea binomio hori neurtu nahi ditu, gazteek digitalidadeaz daukaten pertzepzioa ez dakit neurtu den, baina ari gera jaso nahian, ez? Eta egiten ditugu 5 dinamika gazteekin batera 5 eskolatan, probintzi desberdinetako 5 eskolatan, eta lantzen ditugu iraunkortasuna, segurtasuna, datuen pribatutasuna, ekonomia digitala eta hizkuntza teknologiak lantzen ditugu tailer bidez gazteekin, ez? Eta ni nagusiki presente egon naiz hizkuntza teknologiei dagokien tailerrean eta izugarria da. Osea, ez dakite zer dan hizkuntza teknologia, kontzientzia oso txikia daukate oro har digitalizazioari lotutako aldagaiekin. Badago lana egiteko. Izugarria, baina uste direla gure ispilu, eta dela guk ez dakiguna ezin diegu gazteei transmititu, ez? Orduan, uste badukagula lehenengo lana, guk geure buruarekin eta gero hortik jungo gera gazteei eskatzera. Uste dut, gaurko momentua, badalabek etorkizuna irudikatzen du, baina zain beste etorkizun hori lortu nahi degulako, baizik eta gaurko eguna oraina harrak alatzeko, ez? Eta irudikapen horietatik eta gaur egun dauzkagun aukera guztiekin uste badaukagula potentziala badagola behintzat. Oso ondo, eskerrik asko, Goiatz. Eta mahai inguruko 3 esperientzia zehatz hauek entzun da, berriz ere galderentzat tartea, jakin mina, hauetako proiektuen garapenaren inguruan. Ez? Venga aurrera. Jarraian izlari ere igotzeko eskatuko dizuet, galdera irekien momentua iritsi da, eta orain luzatuko ditudan galdera hauek edonork erantzun ditzake, bakoitzak bere esperientziatik, iritzitik, publikotik ere lasai asko parte hartu dezakezuen, nahi badezue, eskua altxatuz, saren bidez ere, Nortasuna sarean traola erabiliz, bai? Orduan, lehenengo galdera, entzun dugun guztiaren ondoren, eta zuen esperientzietatik, zer esango zenukete? Adimenen artifiziala etxai edo aliatu? Ze movida, ez? Bai. Da, nik usteet gure pertzepzioaren arabera. Hau da, ni teknologia munduan aritzen naiz, baina gizaki bat bai naiz, ez? Eta nire inguruan ikusi dut jende askok hartu dula amenaza bezala gehien bat konstanteki konparatzen gehalako beraiekin, ez? Eta nolabait badagoelako horrelako behar batez humanizatzeko adimen artifiziala. Horatu, softwarea da.
bai? Ordenagailua itzaltzen dugunean, ez dago. Vale? Orduan, gustatuko litzaiake despersonalizazio ariketa hori egitea, eta batez ere, behin despersonalizazio hori ikusi dugunean, benetan guretzako aukera badan, edo ez. Ez dugu denetarako adimen artifiziala behar. Ez dakit, tortilla patata bat iteko, praktikatu inbarko dugu, ez? Uste, horrekin ez dakite. Bai, nik berdina, tresna bat moduan erabili behar dugu, eta gure oberako erabili. Orduen egunerokotasunean, aldugunean erabili, gure proiektuan adibidez protagonista adimen artifiziala da, baina gu atzien ez bagaude, ez da bil. Orduen garrantzitsuena da hori, tresna bat moduan erabiltzea, eta ez pertsona moduan erabiltzea. Gaur, kotxean junaiz Iruñara eta bueltakoan podcast bat entzuten entorren, ez? Eta izlariak momentu baten esatezun, joder, vaya mierda, no tenemos capacidad de pensar en utopías digitales y estar todo el rato pensando, gaztelerazan podcasta horregatik ari naiz, ez? Baina, hablaba hori, ez? De distopías digitales eta hor gaudela kokatuta. Leno, hainbestetan entzun dugu, ez? Asko zerrezagoa zaigu kapitalismoaren amaiera irudikatu baino, euskeraren amaiera, munduaren amaiera, uste hor gaudela kokatuta, eta ariketa konstiente bat izan barko litzakeela, ez ere egiten ez baldin badugu etorkizun probableetara jungo gera eta inertziak eramango gaitu, baina egiten baldin badugu ariketa eta esan, nola indezakegu hau termino desiragarritan, nola gehitu aldiogu honi gainera epika puntu bat, ez? Ez lortuko dugulako, baina gutxinez gaur eguna arrakalatzeko eta aukeratatik bizitzeko eta ez hainbeste distopiatik, ez? Beste iritzirik, parte hartu lasai, nahi izan ez gero. Askotan errepikatu den gaia da, eta orokorrean galdetu nahi zuet denei, euskera eta adimen artifiziala. Nola ikusten duzue egoera edo, etorkizuna pixka eta mesteko gai baldin bagea, nolakoa izango da bide hau? Nik uste dut gure bide laguna izan behar dela, adimen artifiziala. Azkenean, lehen aipatu den moduan, sistema eta prozesu batzuk erabiltzen ditugu edo diseinatzen ditugu gure gaurkotasunean, eta ikusi behar duguna da, ze aukera ditugun, ze tresna diren eraginkorrenak horiek egiteko, eta nik azken bolan probatu ditut, gauza berberak egiteko hainbat tresna, eta bakoitzak ditu, unaik esan duen moduan, bere ezaugarriak ditu, eta ezagutu behar ditugu, zertarako olatu hori aldanik eta ondoen surfeatzeko. Orduan ikusi beharko duguna da, ea guk geuk daukagun denbora hori egiteko, edo erreferente batzuk bilatzen ditugun, aurretik doazenak, early adopters izeneko horiek bidea errasteko. Baina uste dut bide laguna izan behar duela. Nire kasun, adibidez, 15 urte nijoa ikerkuntza munduan, ez? Eta gauza pila bat ikusi ditut, eta benetan ilusioa indit, aukera izatea, enpresa handien menpe ez dagoen zerbait, gure eskuragarri egotea, ez? Opzio bat eukitzea, aukera bat izatea, eta horrek, bai ematen digula kontrola horrekiko, bai? Eta adimen artifizialak euskeraz gauzak probabilitatearekin egiteak, nolabait, lehenengo pentsamendu horretan, edabiteetara joateko gaitasuna emango digu, pentsa, enpresa txiki bat zara, ezta? Eta daukezu web horri bat. Eta beti pentsatuko duzu, erderaz eginda, jende gehiagotara iristen zela. Igual zure esfortzua, ez balima da inbesterako, hizkuntza gehiagotan jarriko zenuke, seguro. Orduan, igual zure klientela edo euskaldunago izango zen, bertaratuago izango zenuen, eta zenuen igual hainbeste esfortzu beharko, eta beti ez zu kriston liburua idatzi behar. Jendeari iristeko edo esaldi konkretu batzuk esateko nahikoa da igual lan hori adimen artifizialari ustea. Ni horren aditua izan gabe, iruditzen zait, bilek esan dutenaren arira bi ikusteko forma daudela, ez bat bizitza ikuste duen bezala, pesimista izan zaitezkela edo optimista izan zaitezkela, nik kasu honetan optimista bezala behatzen dut. Iruditzen zait gaurko hitzaldia adimen artifizialaren gainean dela, euskeraz izan dela dana. Ikusten dela ze jarrera da on gure inguruan, eta gero herri bezala dakagun izaera, ez? Adimen artifiziala dagoen bezala oantxe korrika bizitzen nahi geha,
eta holako hainbat gure esku dago, presgat dagoen herri bat da ez, euskara mantentzeko, eta nik uste hoi bezala itzultzeien neuronalak nola funtzionatzen duen ikaragarria da, eta ematezun ezinezkoa zala, nik esango nuke duela 10 urte, zuk jakingo zu, esate da genion olako itzultzaile bat edukiko genuen, oso gutxikingo genukela pustu, ez? Eta iruditzen zait bide hortan olako herria baldin badakau izango deula. Oso ondo. Eta, bueno, besterik, talasai, gaurko hitzaldietan zehar, mahai inguruan, galderetan, onde hainbat gonbite, murgiltzeko olatuan, erronka komunen bat ere agertu da, euskerazko korpus hori osatzeko beharra, ez? Gaur hemen gaudenok, ez? Gauden tokitik, ez? Pertsona bezala, enpresa bezala, berdintzait, eragile moduan, ze pauso eman ditzakegu arlo honetan? Ze erronka komuni erantzun diezaiokegu pixkanaka adimen artifizialaren gai honetan murgilduz? Txikitik hasita, Alba. Txikitik hasita hori da garrantzitsuena. Azkenean, nik uste dut bakoitzak berarlotik ekarpen bat egin aldiola. Azkenean, aipatuz moduan Euskal Korpus handitzen dabil, badabiltza zelai handi bezalako ekimenen bidez aukerak zabaltzen, baina uste dut auzolana behar dugula honetan ere. Gogoratzen dut bere garaian, kejatzen ginela, Facebook, Twitter eta beste laukak ez zeudela euskeraz. Eta gogorakarri nahi dut horiek denak auzolanean euskaratu zirela. Eta bertan geundela, hitzez hitz, esaldiz esaldi, ekarpenak egiten, bestek egindakoako besten, aukerak ematen, eta uste dut honetan ere badaukagula erronka berri bat. Zer gertatzen da, mehatxu edo arrisku moduan ikusten dugun heinean, ez garela murgiltzen olatuan. Kanpoan geratzen gara eta gure aurreiritzeekin. Eta uste dut salto emateko moduan gaudela eta makina gaitu behar ditugula. Ez, eskari nahiz ordenatzen, baina zenio superurrun jungo nintzen. Eta saio osoan zehar aritu gera ikusten OpenAI, ChatGPT, Facebook, Instagram, TikTok da gure zea nagusia ez. Ni jungo nintzake justo beste erpinera. Eta da, ze auzolana badaude tresna libre pilo bat jendeak bere atzaldeko 8 konektatuta eta bere denbora librean eta zerbitzariak erosita elikatzen dituztenak, gero podcast horrek esatezun, es que qué incómodo es, Mastodon, nos sacan de X eta nos meten en Mastodon, eta ostra, es que ez naiz kapasa eser ulertzeko eta ze engorrosoa den. Ustet horruntz egin barko litzakela, ze hor sortuko dira tokiko komunidadeak, hor sortuko dira Euskal Herriko tokiko komunidadeak gehi, toki desberdinetako komunidade txikiak, ez? Eta uste hor egongo dela beraztasuna, anistasun horretan. Ze hegemonian, kapitala baldin badago eta dirua baldin badago egingo dute, jarriko dute beraiek euskera interesatzen pasaie, hori gertatuko da. Baina nola indezakegu, gurea, guretik, gure kultura referentziekin, eta guretzat. Zen hori ari gatzaizkio oparitzen, ez, egiten ditugun edo egunero sortzen ditugun datu guztiak. Gehi, etorkizun ez dakigula digitala izango, igual mundua ez du jasango hori, orduan, gainera, nola, eta hortan badakitari direla garatzaileak, baina nola egin askoz ere datu gutxiago behar dituzten algoritmoak diseinatzeko eta elementu guztiak, pixka bat txikien alde jun daitezen, ze hegemonia hor egongo da, eta orduan hori superurrun jun naizela. Eta hor dator tuneatzea. Modelo horiek tuneatuta, datu gutxiagorekin, posible izango zen, gauzak lortzen. Beste galderaren bat egin nahi baizue, azken aukera. Bueno, bukatzeko garaia da, bai, aprobetxatu. Nik pixkat erronka jarri nahi diet, orduan ez daki bukatzeko den, edo... Bota. Bai, irudimena erabili beharko dezue, joko honetan, bai? Ezberdin egiten gaituena, bestela gero ChatGPT, bai? Eta proposamena zera da, pixkat tresna edo metafora bezala erabili izan dezu ez duetako batzuek, agertu da traktorea, agertu da labana, agertu da beste hainbat, baina adimen artifiziala nolabait bi aukera emango izkizu da gaina.
metafora bat izango balitz, zein izango litzateke, edo, errezago egiteko, eguneroko objektu bat balitz, zein litzateke zuentzat, bale? Bat edo beste, eta pentsatzen zaudeten bitartean murriztapen batzuk. Labana eta traktorea ezin da erabili, eta kenduko dizut erremontea ere, por si acaso. Lupa ere kenduko dizut, bai? Itxasargia zuri eta laborategia zuri, ezingo dituzu horiek erabili. Orduan, horiek kenduta metafora bat edo eguneroko objektu bat adimen artifiziala irudikatzen duena. Bertsolaritzan, zuzenean. Nik egingo dut metafora bat, baina igual lupak erabiltzen duen adimen artifizialarekin hobeto ulertzen dudalako eta azkenean kontzeptua haina handia da. Guk esaten dugu askotan, lupa dela nomo bat moduan argazki kamara baten barruan, egiten dauena da argazki atera eta nomoak hasten da edana idazten, eta gero kontatzen dio beste nomo bateri esan dauena eta nomo horrek esaten dago altuan. Orduan hori da egiten dauena. Lehenengo tekstua kapturau, aurkitu hitzak destifrau, eta gero hori altuan esan. Ez dakit balio jatzun. Ez diogu exigente jartzen utziko. Balio beharko dio. Super ondo etorri zaide morai. Niretzako izango zen magia, bai? Ze hasieran zerbait irudi bat ikusten dugunean edo zerbait erantzun koherente bat jasotzen dugunean daukago sensazioa hau nola egin da, ez? Non dago trukua. Eta nik uste dut, pasako dela denbora asko hori ikusten, eta, bueno, ni bezalako jendeak edo ikertzaileak saiatuko gara esaten non dagoen truku hori. Igual magia guztia zapuztuko dugu, ez? Baina nik uste dut, hurrengo urteetan, hola izango dela. Nik magiarekin lotuta buruan neukana zen erramintakit bat. Azkenean nire egunerokotasunean prozesu desberdinetan aplikatzen dut, demagun. Ikerkuntza egin nahi dut, merkatu ikerketa, baliatu ezaket ChatGPT. Baina beste kasu baten, beharko nuke informazio gehiago gai baten bueltan. Edo irudi bat sortu, edo testu bat urrengo argitalpenen oinarri bat sortzeko. Orduan, magiarekin oso ados nago, azkenean hoiek guztiekin eta hoiek baliatuta sortzen ditugulako modu alkimiko batean osagai hoiekin produktu edo tresna berriak. Eta tresna berri horiek erabilita, alkimistak bihurtzen garenez, plangintza oso eraginkorrak sortuko ditugu. Nik igual gehiago simplifikatuko dut hendikan. Eta ez dakit, hola adibide bezala ikusteko edo oso simplea junda eta makina bat edo zehoze edo objektu bati simil bezala egiteko, danak ez dutze deu Thermomix, ni oso sukaldari txarra naiz. Eta batzutan aparato magiko horri esker, uste baino beto batzen zaizkit platerak, ez? Eta izaten da, pausoz, ze bota, ze pixu, ez dut uste azkenean egitazko sukaldaritza inoiz ordezkatuko dunik, baina, laguntzaile bat bada, ez? Nik gelditu naiz txuri, ez da bat, piiiii! Bueno, lau metafora balio dizute. Nik eska aitortu behar dut, ez dela erabiltzen adimen artifiziala bere horretan, ChatGPT edo erabiltzen dut itzultzailerako eta ezer gutxirako, ez? Orduan, niretzako kutxa beltza, zerbait esan banezak. Balio du. Balio du. Askorentzat horixe da gaur egon. Oso, no. Beste galderaren bat, edo, beste da, nik uste dut nahiko etxera polita izan dela, ez? Ariketatxo hau. Bota, bai. Gaitu programa hori egintzan, ez da, bukatu zen, egin dira, jaso behar dira zera guzti jaso ziren, garai baten asko lantzan, irratian bla, eta gero, de repente, ez dakit, helburua bete diren edo ez. Ez dakit norbaitek badakin, honen berri, kanpaina nahiko potente izan zala, etxe-etxe bai. Guk egia esan, kanpaina bera zabaldu egin dugu, eta ikusi dugu azken bolan zuk esan bezala, intentsitate hori txikitu egin dela, baina herri batzuetan ekimenak martzan daudela oraindik.
Ez naiz kapasa esateko momentu honetan zein dan betetze maila edo ase betetze maila, baina badakit hau dela bidea eta dela danon artean gaitu egin behar dugula, entrenatu behar dugula makina. Eta baliabiderik gabe, informaziorik gabe, ezingo dugu aurrera egin horretan. Eta lehen aipatu den moduan, Goietzek aipatu den moduan, arkitektura propioak ezinbestekoak zaizkigu. Azkenean beti egongo gara euskaratzen handiek egiten duten hori. Eta behar duguna da guk korpus hori osatu, guk makina entrenatu, sortu arkitektura berriak, eta lehen aipatu den moduan, saretuta, profil desberdinak saretuta, sortu genitzake gaituren datu basetan oinarrituta tresna berri batzuk gizarteratzeko. Gogoa baldin badago, segi, beraz. Bale, beste galderaren bat. Bai. Esate zutenean sortu behar dela, ez? Datu base hori eta hoi gero nun alojatzen da, azkenean beti gehiatuko gineake zintzilik, haundi hoien zintzilik gehiatuko gineake, edo gu propioa auki izango genuke, ez dakit Eusko Jaurlaritzak badaukan olako zentro bat, nun bolkatu izango genuken informazio guztia, edo ez, behaien eskutan jarraituko deu, eta Elon Muskek mozten dunean danak alde ingo deu. Buah! Askotan inkostienteki konpartitzea informazioa lau edo bost handiekin, eta saiatzen ganen gure cloud propioak edo odei propioak sortzen azkenean berdinarekin topatzen gara, ez? Errekurtsoak behar dituzu eta dirua behar duzu. Super ondo egongo zen, Euskal Gobernuak bere partetik atzuen guztia jartzea horrelako sistemak euki alizateko, ez? Ze ikusi izan duet, agian IBM ezakize superkomputadore badaukala, baina superdatu base bat ondo alojotuta denen eskuragarri oso ona izan daiteke eta igual epe motzera gastu handi bat, baina epe luzera toki seguru bat, gure korpusa, gure gauzak eta gure akzesoak ez deoteko deba guztien kontrolatuta. Zer ez gara kostiente, baina guk ite ditugun ariketa guztiak trakeatuta eta kontrolatuta be. Ez ez gertatzen. Baina badakigu hori gertatzen ez digute esaten ere, hor gelditzen da, atzean. Orduan, nik uste dut, zuk esan duzun bezala, garrantzitsua izango zela postu teknologiko hori egitea. Ze kostu du horrek? Pentsatzen den milioiak, eta garatzaileak, eta azkenean odeian eoteak daukan zailtasuna, sinkronizazioa eta gauza desberdinak. Halere egia da, pixkat growth hacker balimazea, ez? Badaudela posibilidadeak toki publikoetara modeloak igual izateko eta denentzat eskuragarri egoteko, bai? Hau da, librea dena eta privatiboa dena desberdina da. Egia da hori ere enpresa bat dela, baina mundu guztiarentzako eskuragarri dago, beraz, hor badago ez purgatorio, ezak nola ditu. Toki bat ez, nahiz eta enpresa bat izan libre dagoena mundu guztiarentzako. Horren arira gauza bat gehitu nahiko nuke, eta da, gu makina entrenatzen gabiltza gure datuekin. Gure datuak ematen baldin badizkiogu, beste pertsona batzuk edo erakunde batzuk oinarritu daitezke entrenamendu horretan. Horratik oso importantea da, adibidez, ChatGPT erabiltzen dugunetan historiala ez gordetzea. Zer gertatu zitzaion Samsungi? Samsungeko teknikari batzuek egin zituzten galdera klabe batzuk ChatGPTen, eta norbaitek esan zuena da, eman aldi didazu hasierako pronta zein dan? Zein zan hasierako pronta? Testeatzen zebiltzala, zeintzuk ziren zituzten faioak. Eta orduan, pertsona horrek lortu zuen jakitea Samsungek ze informazio eman zion makinari hori trebatzeko. Orduan, horrekin ere kontu zeuki behar dugu. Eta beste aukera bat nahiko korapilatxua dana dela jailbreakinga. Zer da hori? Guk makina entrenatzeaz gain, makina engainatu genezake. Zer gertatzen da, makinak berak muga batzuk dituela, legalak, moralak, eta bestelakoak. Baina nik makina entrenatu dezaket trampa egiteko. Eta hori deitzen da jailbreaking. Kontu zibili behar gara, ematen dizkigun datuekin, gure kontra bihurtzaz aparte, kompetentziak berak erabili aldituelako beste hainbat gauza garatzeko. Bueno, honekin nik uste dut izteko moduan gaudela, erronkak, individualak, kolektiboak, gobernuentzat, burujabetzen
bidean, beraz, bukatzeko garaia da, baina ondo amaitzeko, gure, esan dizuegu, hasieran, taldeko Goreti bere artelanetan arituko zala, eta saioan zehar sortutako oroigarri bat daukagu, zuentzat. Beraz, Goreti, banatu mesedez. Ikusteko gogoz daude, esango nuke. Eskerrik asko. Mila esker. Etortzeatik. Norretaz ez gehaztu eta norrentzat ere indet marrazki bat. Ez dakiz irituko zeitzen. Goreti. Eskerrik asko. Hau da? Zuk egiteko ez dago gaizki. Bazoaz hobetzen pixkanaka. Nola hobetzen? Datorren urtean nik egingo dut hori ere. Hombre. Kar. Bueno, norrekin eta zuekin arrazki bat aterako dugu, taldekoa. Zuti jarriko da. Mila esker, zuri ere, Mikel. Eta zuei, eskerrik asko eta ari ibili. Gertutik jarraituko zaituztet. Eskerrik asko, Nor. Amaitzeko gogorarazi lehen esandakoa, karpetako galdetegia betetzea eskertuko dizuegula, Nortasuna sarean 2025 areta hobea izan dadin, 10garrena 10rekoa izan dadin. Mila esker denei, izlariei, maikideei, partaidei, publikoari, eta bidelagun guztiei, eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko.